korporazioa eratzea eta elkartea operatzea izango dela helburua. Karguaren jabetzan ematen dizuet gaur eta korporazioa formalki eratua dagoela aitortzen dut. Maria Pilar Legarraren hautagaitza bozkatzea pasako ginen. Zazpialde, abstentzio. Botazioaren emaitza ikusirik, Maria Pilar Legarra Kortajarena Andrea, udal honetako alkatesa aldarrikatzen da, 7 botoekin gehiengo absolutu legala osatzen duelako. Ematia korporazio osatzen duzuen guztioi, gaur astean legegintzan, nik adierazi nahi dut gogoz eta ilusioz hartzen dugula kargu eta aurrera egingo diogula. Herritarrekin izan beharreko harremana zuzena izango dela, oso garrantzitsua iruditzen zait eta udal honen marka izatea nenuke eta herritarrekin batean lan egingo dugula eta ez soilik herritarrentzat. Zorionak eta lanean eskertu.